Aupa arratsaldeon. Isorta tropikaleko bigarren saioakin gatoz. Hori da, gaur estreneko ofizialmente gure Unai hemen dala. Maizen guaz bate dala, Isorta tropikala. Bai, gonbidapena luzetu estezu eta ni bombardeo batera puntutan azenez, ba hemen, hau. Bueno, etorri enbiar. Proba enbiar bintzet. Da, bueno, horrekoen espliko zaino, baina igual gaur, lasai jau eta espliko ikustu da, zer da zura eta zer ekarriko zuena. Bai, ba, bueno, asmue da pizkat, urrengo unetan ingo dauen denporia saltzie, hori da, atalan muine, baina, bueno, gero asaldukuz, ba, horren inguruen dauzen gauza guztize, ba, ez daki nok hortuen, ez daki zer landatu dauela, ero bedarra betxeko sasoia dala, ero... Landa berri... Edo zer gauza. Jakoba errekondo hori be, kompetentzien gotxego, ja. Oso ondo, ba, bueno, ba, guruzunien hasi zen geia zuetarte txunaz. Bai, ba, hasiko gara, Isorta tropikal bigar natalau, pizkate hastien zierre aukin jogune errepasetan. Vale. Zenan hasi jako hastia? Ba, hasi jaku Epelei, esango neuke, beroei. Beroei? Batzuk bero gauz hemen, baina tempori ondino beru hau, gauz esasoireko. Kandelario bero, San Blas beroa ondino, eta tradizio hori segi dute, bariku heldu eta iparra saltu eurize. Eurize? Bizer da etzi eurize, sarra bat ez be bizer. Bizer dinu goizerako, ostra. Bizer goiz arratzalde eurize, barrureko denpori, osake, bakizue, boteioi eikie aurre ikusi jaukin zuen gazte eta esain gazte guztizek, beste aste buru bat etxien, fenomeno. Oin ez da usinerik ez zabale, etxien. Dan hori mesede enguzku gana. Hori ba, osasunerako, sobre todo. Da, bai, ba, hoize, ibiliko jaku bai bizer da bai etzi, ipar mendebaldeko aizia ukingo jaku, da temperaturape berantza. Da, oinguen bai, aurrekoen ezagenen, baina oinguen bai espero dugu tontorretan zuritzie. Bai, oinguen bai? Oinguen bai. Vale. Erritik ezin urten, baina, bueno. Tramposumen bat horti badabil, ba, igual edurrekutuko dago. Peio Zabala peor izan dau? Peio Zabala, asti honestotzen diarrekein. Ah, estotzen diarrekein? Ez. Ez que bakizu, kompetentzi egara eta oine bakizu, pikaute dau. Hori. Da, aurrengo astera begire, ba, jarraituko egon mendebal aiziaz eta sasoireko temperatura epela. Epele ize, osake edur salio garen ontzat, koñazo derra. Baina isetzue? Ez aina isetzue, baina eurize bai, tarteka. Mendebal, ipar mendebal deltzen dagoeni pizkate eurize eta egon mendebal deltzen dagoeni pizkate zertu, ziketu, baina hoize. Ganora bako denporie. Orduen etxien egoteko denporia? Ba, etxien, ero, ba. Paseo 8 laburrek, por si acaso. Paseo 8 epelengo dauelako, baina, bueno, tarteka eurize eta... Guardasola eskuen, Guardasola eskuen, horio. Muy bien. Ezer gehiago? Ose bez, Andoni Eizpururi gorantziak emon da... Aupa Andoni. Aupa Andoni. Aupa Andoni eta aupa Unai Eizpuru.